Jordan Rodorov dugu gurekin. Bizitza nahiko interesgarria dauka. Eta oraindik ikasten dago, baina egingo duen artea interesgarria izango dela, ziur nago. Beraz, goazen berarekin mintzatera eta ea zer dioen. Ongi etorri, Jordan. Mi esker, kaixo. Zer moduz? Ongi. Urduri edo lasai, Bai, urduri. Piskat urduri. Bai. Baina etorri zara hor bizikletarekin, ezen nuela aurkitzen tokia. Hori da. Izan da, piskat atropella. Baina, bueno, ja sofan zaude. Ja, ongi. Lasai, ez dugu kafea, baina ia. Bueno, baina ongi. Gustora. Bai. Eta konta iguzu pixka bat, nola aurkezten duzu zure burua arte eszenikoen mundu honetan? Bueno, ni uste dut printzipiantea naizela oraindikan eta ikasten nabil. Eta uste dut beti izango naiz ikasten. Orduan, bueno, kuriosoa izan dezaket naizela eta langile. Ez daukat talentorik, ez daukat sorte haundirik igual bai, baina ez dakit. Ez daukat como intuizio zoragarri bat, baina langilea naiz, asko irakurtzen dut, eta hori esan dezaket. Eta adibidez, ze uste duzu dela garrantzitsuagoa, talentu bat innatoki izatea edo lan egitea, luzera begira? Uste dut, talentoa izan behar da langilea izatea. Hori da niretzat talento. Hori da zure talentua. Eta hori da talenturik onena zuretzat. Hori da. Baina ez da zaukazu talentorik saiatu lan eta persistentzia handia izan. Talentua, jende asko dauka talentua eta ez du ezer lan egiten. Eta beste batzuk ez daukate talentorik, ni bezala, eta asko uste dute lan egiten dudala, saiatzen naiz, eta pixkanaka, zerbait lortzen zoaz edo. Hori da, bai. Eta noiz suertatu zen grina edo, ez dakit, gogo guzti hauek arte eszenikoetan edo sartzeko? Txikitan nolakoa zinen edo? Bai, txikitatik, orfanato batean jaio nintzen, 6 urteraino, eta han, nire gurasoak esaten dute, neukala pixkat organizatua nor jolasten zuen zerekin, eta en plan justo, zeren zaila zen batzuetan. Eta gero ja, 10 urtekin, aldera, joten nintzen hondartzara, eta egoten ginen 10 ume, kastillo bat egiten, eta azkenean nintzen organizatzen nuenan, orain zu, zer gustatzen zaizu? Volkan bat, hemen polita izango zena, eta azkenean 10 ume eta nik egoten ginen jolasetan. Eta gero ja, handia nintzenean, beti izan ditute pelikutan ikusten, irakurtzen, bitzia, zer da hau, eta nola ikasi aldezaket. Esan zidaten zegoela antzerkia Iruñean, eta super erraz sartuan nintzakela, eta sartu nintzen. Antzerki eskolan, Nafarroako? Ez, egon nintzen txazena... La txazena, bai? Sartu nintzen, aktorea bezala, aktorea, pertsona bat egiten zuena altzuena, eta asko gustatzen zitzaidan Josune, zuzendaria, egiten zuen lana. Eta, esan zuen, igual saiatuko naiz nik hori ikastea. Eta jo nintzen ikastera, eta, pixkanaka, gehiago gustatzen zaite lan hau. Zaila, baina polita. Osa, berazu, pixka bat ja txikitatik innatoki bazinen horrelako lider edo lider positibo deite dena, ez? Gainera esan duzu nahiko ez zinela autoritatiboa, nahiko justizian eta hor berdintasunean saiatzen zinen zuzentzen.
Bai, pizkate, kontrol pizkate ikusten, bale, txikitatik, zu egin duzu hau, handia, zu baita ere, baino, zu gauza txikian, zu bat gauza handi bat egitean, pues venga, pues hartu leku hau eta zure lekua hemen dago, ez? Eta, bueno, asko gustatzen zitzaidan justizia denak kreatibo, baino justizia berbera, ez? Bai, txikitatik. Kreatibitate eta gainera modu horrelako justu batean edo. Bai. Eta hori antzerkian edo antzerkian lan egiteko modu horrek errepresentatzen dizu zentzu horretan, ze... Bai, saiatzen naiz. Antzerkiko grupo artistikoan, denak lan moduan hori izatea. Pixkat, denak idazten dugu, zergatik ez. Denak pentsatzen dugu, denak sentitzen dugu, joten gara zena barruan, eta gero, pues, zer egin dugu orain. Nola ipini ezakegu hau historia bat kontatzen, no? Nork daki nola eraman hau musikarekin. Joan zu musika, eta zu iluminazioa, eta nik idazkeran, eta pixkanaka, mundu bat sortzen da, bai. Eta normalean ez, antzerkia edo antzerkiaren inguruan grina sortzen denean, jendea beti nahiago du, ez, edo ohikoena da, hor eszenatoki gainean aktore moduan egon nahi izatea, ez? Eta zure kasuan beti izan da zuzendaritza zure bidea? Edo... Printzipioz bai, baina gutxinaka gustatzen zait han goian izatea, baina bakarrik ikasteko, ez izateko aktorea. Baizik ikasteko zer gertatzen den, nola ezagutu gehiago ofizio hori hobeto izateko, nirea hobeto izateko. Claro, eske egia da, ez? Gero eta ezagutza gehiago izan aktorea lan egiten duen moduan edo nola jasotzen dituen instrukzioak edo kritikak edo, ez? Zu gero zure lana hobeto egin zenezake, ez? Bai, noski, bai. Lagun batek izan zidan Jose Manuel Morak, gaurko dramaturgorik importantena hemen Espainian, esan zidan aktore bat o idazle bat errazagoa dauka zuzendaritzatzeko zuzendari bat bakarrik baino, no sé si lo he dicho bien. A ver, errepikatu berriro? Nik ongi ulertzeko, ongi ulertu dudan. Aktore bat o idazle bat dauka erraztasun gehiago zuzendaria izateko, zuzendari bat soilik. Baino, bale. Osea, zu idazten baldin moduzu edo baita ere interpretatzen baldin moduzu, errezago edo hobeto egingo duzula zuzendariaren lana, ez? Zuzendaria bakarrik baldin bazara. Bai, daukazu beste perspektiba bat. Ez daukazu bakarrik perspektiba zer ikusten den, zer kontatzen den barrutik idazkeran, zer ari naiz kontatzen idazkeran. Daukat biak nire barruan, errazagoa izango da detaileak kontatzeko o zerbait interesgarriagoa kontatzeko. Eta noiz edo non hartu zenuen erabakia, ja goi mailako ikasketa horiek egiteko, ez? Zuzendaritza ikasketa horiek egiteko. Pues ez dakit, segurazki neukan super argi, bai. Hasi nintzen musikarekin eta neukan super claro argi musika egin eta antzerkia. Ez nekien oso ongi idazkera ala zuzendaritza, baino nahi nuen hori. Eta egun batean atera zen bideo bat publizitateko de la Resat, oye, pues agian izan zen momentu horretan. Baina argi neukan, bai.
Argi zenuken, baina agian ez zenekin oso ongi nola egiten zen, ez? Ze batutan zaila da, ez dakitzun non ikasi duzun zehazki eskolan, baina batutan ere zaila da aukera horiek daudela ikustea, ez? Eta aukera horiek, zilegi direla, ez? Bai. Ez dakitzu ikastolan ere horrelako edo eskolan horrelako bideratzaileren bat izan zenuen edo laguntzaileren bat bide horretatik jarraitzeko? Bai, bilatu nuen eskolan laguntza frogak egiteko, eta bai, izan nuen bideratzaile bat, baina ez zer ikusirik zer da lan hau, baina bueno. Ezekien, igual ezekien nola zijoan, ez, mundu hau. Saiatu zen, eta ongi bideratu zintuen. Hori da, baina azkenean, sortea izan nuen, azkenean hemen nago, eta bai. Eta Resaden saiatu zinen, beraz? Bai, sartu nintzen, baina azkenean bizitzea Madrilen ez da zaila, zaila da, eta azkenean ez da erreza. Garestia eta... Bai, eta gainera, Valladoliden biak batera ikasten dira. Bale. Eta direkzioa eta dramaturgia. Eta esan, igual hobeto, ez da garestia, errazagoa da bizitzeko pisu bat aurkitzeko, eta gainera biak juntu ikasten dira. Ona. Eta orduan hartu zenuen erabakia Valladolidera joateko. Eta nolako izan zen esperientzia hori? 6 urte izan ziren. 6 urte dira, akala, porque bi egin zenituen, ez? Egin nintuen, zira 4 urte eta bestea 5. Baino, nigo nintzen urte bat lanean eta ez zitzaidan denborarik ematen, eta 6 urteekin. Bale, bale. Azkenean, karrera garestia baitara, eta lan egin behar duzu ikasten duzunen bitartean. Eta, 6 urteetan, 6 urteetan egon nintzen pixkat zaila izan zen hasieran ikustean nik jendeari esateko zer egin behar zuten historia bat kontatzeko. Nor naiz ni zuri esateko zer egin behar duzun. Baina hori hasieran, pixkanaka aktorekin, irakaslekin eta lagunekin ikusten zara gai hori egiteko, eta bide zaila baina polita izan da. Horregatik, gelitu naiz Buruzoi? Buruzoi, bai. Estresagatik? Bai, izan nuen... gertatzen da, irakasle bat, bai, orain ari da ateratzen pixkanaka, baina izan nuen irakasle bat super gogorra. Hasi ginen 14 eta bukatu ginen 2 klasean. Benetan? Bai. Eta batzuk errikbikatzen, baina 2 nire promozioan, bai. Eta ze uste duzu horri buruz? Hain zorrotza izateari buruz, eta hainbesterako... Ze baiteri industria honetan nik uste dut batzuetan positiboki ikusten dela hainbeste kaina sartzearena. Baina hala da, positiboa alda edo? Ez, niretzat uste dut ez. Azkenean, beraiek egiten dute ahal duten moduan, baina uste dut beste bide bat daude ikasteko hori irakusteko, uste dut. Eta adibidez, ze nolako egoera sortzen ziren? Kompetentziazko, beste, konparaketa edo, beste, klasekideekin edo. Klasekekin zaila zen azkenean berak esaten zuen, begiraz egin duen hau eta zuk ez duzu egin, ez duzu ongi egin, orduan ez etorri bihar klasera, eta nahi duzu etorri bihar klasera, ekarri biharko berak egin duena. Zen nola, zergatik konparatzen duzu, o zergatik ipintzen gauzu presio honekin, oso zaila zen. Hori dramaturgian edo zuzendaritzan? Zuzendaritzan. Dramaturgian
baita ere zaila zen, baina bueno, ni izan nuen sortea, ongi daramatz eta bueno, ezin nituen arazorik irakasleekin, baino askok negarrez joten ziren eta bueno, uste zuten bidea zaila zen, bai. Bueno, apurtzen zuten idazkerak, farre egiten zuten, bueno, pizkat hori. Eske harrigarria iruditzen zait horrelako egoerak sortzea oraindikan industria honetan, eta deku askotatik entzun dut, Espainiako, ni ez nuen ikasi Espainian, orduan egoera horiek egia esan ez ditut asko sufritu, baina bai, antzerki ikasketetan eta horrelako egoera asko entzun ditut. Eta ez dut oso ongi ulertzen, ez dut uste bidezkoa denik ez positiboa. Azkenean, ez? Egia da. Orain zu nola ikusten zara, zu zure burua zuzendari moduan baita ere, ze batutan ez, botere bat ematen dizutenean, ez, zuzendari bat bezala, irakasle bat bezala, ez, azkenean, zu suposatzen da, ez darela hor masterra, ez, badakizula, haiek baino gehiago, eta orduan, hori da, ez, baduzu horrelako, ez dakit, posizio altu bat, ez, orduan, ze uste duzu izan behar duzula lider edo zuzendari zure kasuan zuzendari on bat izateko? Pues, entzutea, eta baita ere izan nuen irakasle honak, eta hauek esaten zuten ez frustratu, eta entzun zer daukazun, ez saiatu izatea ez daukazuna, hau daukazu, ongi, saiatu lan egiten honekin ez zurgatu humilde izan, eta azkenean hemen gaude nahi duzulako, orduan beraik hemen daude nahi dutelako, eta nire ustez, zuzendari bat honen ziteko entzutea, saiatzea denak ikustea zer ari diren esaten, eta saiatzea, igual idei hona izango da, zergatik ez. Askotan ni asko zuzenaldiak dira eta ez nire idea eta bakarrik nire idea. Pues gaizki, ez? Hala, bueno, niretzat entzun, proba, arnaz hartu, humilde izan, irakurri, utzi denbora gauzak ateratzeko, azkenean ez dira ateratzen egun batean, ez da hilabete batean. Pizkanaka, ez dakit. Oraindik ez ona horregatik ez dakit ongi erantzuten zure... Bai, bueno, oraindik igual ez oso inbesterako esperientzia, baina bai izan dezakezu idea bat, zuretzat zer den zuzendari bat on bat izatea, ez? Edo, imaginatzen dut, esperientzia izan duzula beste pertsonekin, eta zu baita ere, nahiz eta gutxi, esperientzia izan duzu zuzentzen, ez? Bai. Daukate, bueno, izan ditute... 5-6 obra zuzendaturik, tak? Zuzendu dituzu 5-6 obra. 5-6 obra, eta gonaiz askotan laguntzen, eta, bueno, esperientza daukat, eta, bueno, gehiago nahi dut, baina, bueno, bai, zaila da. Eta esperientzia hori izan zenuen Valladoliden eta izan duzu hemen Nafarroan? Bakarrik Valladoliden. Hemen Nafarroan oraindik ez zer egin antzerkiko zer egin, zer. Ze, zu berez bueltatu zara, bueno, imaginatzen dut, hemen hasi zarelako eta zure ideia delako hemen, ez dakit zure karrera profesionala edo jarraitzea, ez? Hori da. Egon nintzen 6 urte, egon nintzen beste urte bat Valladoliden egiten obra bat, eta ja, bueltatu naiz, utzi dut antzerkia pizkat alde bateran, eta, bueno, hasi naiz ikasten eskola batean, zinema eskola batean, pues, iluminazioa, sonido, kamarak, eta, bueno, pozik nago, ari gara egiten eskola eta gehiago fuera de la escuela. Vale, eskolatik kanpo? Kanpo, kortoak, bideoak, bideoklip, eta oso gustora nago. Azkenean, asko laguntzen dit ikasti duana
antzerkian, hemen arte honekin, baina, bueno, hemenago ikasten eta pixkanaka baita ere. Eta zergatik aukeratu zenuen hori, adibidez antzerki alde batera utzi eta honetan sartu zein zen zure motivazioa edo? Pues, erraza, uste dute antzerkia edan dezake zinematik eta zinema antzerkitik. Orduan, zergatik ez ikasi, o almenos edan hemendikan zer da zinema, o pixkat zer da hori, o zer dago nire barruan zinemarekin, eta antzerkian zer dago nirekin, zerbait egin aldezaket biak puntatzen, gaur egun asko dago, baina, bueno, nahi nuen ikasi, pixkat gehiago. Osea, zure ideia da etorkizunean bi horiek uztartzea eta horrelako... Bai, hori da. Adibidez, zenolako proiektutan edo zenolako proiektu izango zeruke buruan bi horiek uztarte dituena? Adibidez, restaurante batean, daukazu hau bezalako pantaiak, gaur 5 pertsona o 10 pertsona bakarrik jaten, daude beste 10 gehiago, aktoreak dira, eta kamerak daude baita ere, eta hauek ateratzen dira gure. Hori da, azkenean, zinema, eksperientza bat janarekin zen, janaria baita ere... Artea bat da. Arte bat da, eta... Gure zentzuekin lotuta bai. Hori da, hau zer ikusiari dauka aktorekin eta ikusten dugunarekin, eta azkenean, idei honekin, aktoreak egiten dute igual zitazio bat, ni ez naiz ni naiz izitazio honetan pertsona bat berria, ez da ezakin nagoen, pantailekin ikusten dut pelikula bat, ari naiz ni pelikula jaten, ikusten, entzuten, usaitzen, eta jobar, han ipinizu 3 arte juntu, eta uste dut, adibidez. Interesgarria dela, bai. Uste dut, hau ja zerbait dago munduan, baina, hemen Nafarroan uste dut ez. Ez, hemen ez, egia da, igual ez hainbeste, baitare munduan, ez hainbeste igual baitare kameraekin lotuta ez, gehiago, baina bai daudela horrelako kafe antzokiak, eta daudela esperientzia imersiboak. Hori da. Eta bai, ni Edinburgon horrelako batean lan egin nuen. Bai? Eta bai, aktorea nintzen, eta zen horrelako jatetxe bat, ez, eta gertatzen ziren astebururo zegoen tematika bat, eta ateratzen ginen aktoreak, eta uztartzen ginen hor. Baina ez zeuden kamerarik, ez zegoen pelikularik. Baina bai, interesgarria. Begira. Baina bai, igual Nafarroan etorkizunean horrelako ezagin zentralen edo horrelako tokiren batean. Ni zaituko naiz bat egiten, zu lan egin zuen, agian dituko zaitut, kaixo. Baina, bai. Eta gero bai daudela, konpainia asko Europan uztartzen dituztela kamerak ez, Woodster Group ezakit ezagutzen duzu, baina uztartzen dute horrelako kamera eta zuzenekoa, ez? Bai. Zuzenean aktuatzen eta kamera aurrean ere, eta bi gauzak ikusten dira. Bai, hemen ibili dira bario zeintzuk hori egiten dutena, eta bai, oso interesgarria, eta uste dut dela aberetsa egiten du zitazio hori. Abidez, antzerkiko, oso zaila da, beldurrezko antzerki batean, ipintzen duzu kamera bat, uste dut zerbait interesgarria egin daitekela. Bai, azkenean, zeren ez naiz bakarrik hemen eseritzen eta ikusten duten, ez kamera bat dago dena eta aktore baita ere dena ikusten dute detaile pantalla handi batean, orduan transformatzen da pertsona bat, de repente pantalla batean, ez dago pertsona, baina ikusten pantalla, ikusten naiz nik, nor dago nire atzean, dena ez da ilun nago zer gertatzen da hemen, ez? Antzerkia da, zinema da, esperientzia hau da idatzita dagoela ez? Zer gertatzen? Bueno, pues, agian egin dezaketa baita. Bai, egia da horrelako artea edo horrelako artea ez dela
oso famatua edo ez dela oso ezaguna oraindik Espainian, baina Europa baian bai egiten dela askoz ere gehiago, baina nik uste gutxinaka bai ari garela bide horretatik edo bide hori esploratzen. Badago aktore bat nafartarra, Jon Iraizoz, eta berak asko erabiltzen ditu bere performance edo bere obretan horrelagoak. Así que gero begiratu. Vale. Igual interesgarria egingo zaizu. Vale. Ongi. Zeintzuk dira zure referenteak, ez? Sortzerako moduan edo ezakit. Vale. Pues Pipinton, beti niretzat hoberenak dira. Adibidez, Angélica Lidl, Rodrigo García, pues, gero ja adibidez Mora, incluso, Maria Velasco niretzat interesgarriak dira baita ere. Bestelan, zango nikoe musikanien asko niretzat adibidez Olafur Arnalds, Max Richter, incluso zinema direktoreak baita ere, adibidez Xavier Dolan niretzat asko gustatzen zait, ezakit, azkenean, sobre todo, gainera gustatzen zaidana da beti aurkitzea berriak. Gehien bat jende berria deskubritzea edo. Eta fusionatzea. Hau ezagutzen duana eta hau ez dut ezagutzen. Zer gertatzen da hau kontatzen badut. Eta gero diozu baita ere musika egon dela beti presente zure bizitzan, ez? Bai. Ze zentzutan edo noiz hasi zinen musika munduan? Vale, txikitatik ni adoptatua naiz eta Bulgariatik ona Espainiara joan nintzen hegazkinez eta ja nengoen ezakit nire ama esaten zidan jotzen. Eta gainera orfanatuan zegoen piano txiki bat eta baita ere jotzen nuen zerbait. Ez dakit, igual, itxusia zen, baina ez dakit. Eta esan zidan gurasogi, ume hau musikara eta Apuntatu ezazue. Apuntatu zidaten eta supertxarra nintzen, denak esaten zidaten joteko eskola hortik eta jotera futbolari Futbola jolastera. Eta nire gurasoak ez. Bera super ongi dago hemen, zergatik. Ez da ona, ez da importa. Feliz da, ongi dago. Bai. Hori da, eta azkenean, egun batean atera zen irakasle berri bat, eta esan zidan, ok, orain hasiko gara zerbait zailagoa bat egiten. Eta han, zerbait argitu nuen. Argitu nuen, pues, ezakit, konexio bat musikarekin, o ezakit zer. Eta, bueno, de ahí pa'lante. Hortik aurrera, bai? Hortik aurrera, musikarekin ongi joan zait. Idazkeran baita ere, etorri nintzen Bulgariatik, ez nekien ezerrez, hau bai da eta hau ez da, dena arrebez. Eta orduan idazketan dena gorria neukan, incluso iritzen nintzen bai dira eta ez nekien zer zen aguda bat benetan, ez nekien. Joan naiz beti gaizki eta egin FB bat, egin superior bat, egin fabrika batera sartu eta gurasoak beti, Jordan, saiatu. Eta egun batean, klasean, Maria Velascorekin, zerbait aurkitu nuen, baita ere, idatzi nuen zerbait, izan zian, zer da hori? Eta jo nintzen etxera, zer da hori? Iasi nintzen, idazten, atera zen. Handik aurrera, pues idazkerekin zerbait guai, zerbait polita dago. Eta zuzeneretzeakin, baita inglés esto ya, parece. Ez, normal. Bueno, galtu barrizun ere, porque, claro, Bulgariatik etorri eta sartu zinen zuzenean euskeraz ikastera. Bai. A tope. Porque ikasi behar zenuen euskera eta gaztelera aldi berean. Eta ingelesa. Bai, hori da. Zaila, super zaila. Baina, bueno, eta musika... Eta musika, eta guztia. Bueno, eta pintura baita ere, hori asko lagunduz ez zait musika pintatzea asko laguntzen du idazteko, o incluso zuzentzeko edo. Zuzentzeko, bai.
A tope. Eta orain nola, bueno, gehien bat, zei hizkuntzatan idazten duzu? Gazteleraz, bai. Euskararekin oso ona naiz, oso ongi egiten dut, baina idazketan pixkat txarrago. Baina, bueno, daukat obra bat, dagoela... Erdizka? Bai, bueno, pasatzeko euskarara. Vale. Ari naiz pixkanaka saiatzen, baina asko gustatuko litzaidake, gainera euskara dauka zerbait oso polita, oso aberatsa entzutean. Antzerki asko daude, joaten zarela ikusten, eta frantzez ez dena, eta ez dakizu frantzez, eta oso polita da, azkenean joaten zara entzutera, musika bat bezala, ez dakizu zer ari diren esaten, gauzak egiten dute, baina, entzuten duzu eta ze polita, no? Euskera niretzat, claro, egon naiz 7 urte hemendik kanpoan, berriro entzutea, pues ze polita, guau, ze aberatsa, ze potentzia dauka, eta orduan hori nahi dut, zerbait egiten badut, zerbait, eskeran, zerbait, zeren uste dut dela dauka, historia bat, dauka esateko modu bat super polita, baino fuerzarekin. Indarrarekin. Eta, begira, lasai nagonean euskera ateratzen zait hauan, adibidez, guazen, no? Ez dakit zergatik da, ez? Pues, bai. Eta bulgaroia daukazu ahaztua, porque izango nintzateke la hostia, ez? Hiru hizkuntza horietan edo incluso ingelesa sartu hor, eta zerbait super experimental egin, ez? Bai. Uztartu hor, zinema, hizkuntzak, bai. musika izango nintzateke la hostia. Antzerki obra batean, daukadana justo hitz egin dute de orfanatoren esperientzia bat, ume dira, una piedra protectora encima de los niños muertos, eta han bulgaroa sartzen dut. Ez dakit ezer, baina bai, polita izango zen, ez jakitea, obra batean bulgaroa, euskara, ingelesa, espainiarra, baina, bueno, pixkanaka. Hor duzu, bueno, badituzu hor tresnak hartzeko. Hori da. Eta ja erabiltzeko nahi duzun moduan. Hori da. Eta etorkizunera begira non ikusten duzu zure burua? Edo nola, ez dakit? Vale. Gustatuko litzaidake pues honetan bizitzea, obra bat egiten, obra bat idazten, pelikula batean egotea, jada grabatzen ala zuzentzen, eske berdin zait azkenean han egotea, mundu bat sortzea hori nahi dut, baina, bueno, saiatuko naiz. Hori gustatuko litzaidake. Ahora, zer izango den? Bueno, pues saiatuko naiz egiten master bat, Bartzelonan, pensamiento cinematográfico ez dakit nola ditzen den, eta handik aurrera, pues... Eta handik hasiko duzu katalana, izango zu beste bat hor listan. Hori da. Eta daukat, prozesu bat, adibidez, joantera, orfanatu batera, eta dan, orfanatuetan, adibidez, astekoen batean, baina, bueno, gustatuko litzaidake askoetan. Grupo batekin, han egotea, umeekin... Antzerki klaseak ematen edo? Bai, hau laguntzea antzerkia eta honekin zerbait egitea. Honekin zerbait kreatzea o grabatzea eta, bueno, hori eramatera beste leku batera, bai, asko gustatu litzaidake. Gainera, ume horiek baita ipintzen diet ikustea. Ikusgai edo ikusgai. Bai. Eta zuretzat, artea gizartearekiko konpromezu bat dauka edo izan beharko luke? Nola? Artea, berez,
zuretzat gizartearekiko konprometitua izan behar da? Osea, konpromezu bat izan behar du? Hau da, soziala izan behar da? Edo izan daiteke, bueno... Bueno, uste dut batzutan bai, batzutan ez, uste dut dela janaria bezala. A ber, zu joten duzu behar duzulako. Eta ikusten duzu gauzak behar dituzulako, entzuten duzu musika behar duzulako. Baino, batzutan joten zara jatera zure plato favorita. O batzutan joten zara jatera zerbait ez duzula inoiz jan. O batzutan joten zara lagunekin jatera, beste batzutan joten zara triste jatera eta joten duzu zerbait ongi gelditzeko. Eta askotan ikusten dugu zerbait hobeto ezagutzeko gu, hobeto sentitzeko, nagarra egiteko, baina gero ongi nago. Ulertzeko zer gertatzen den munduan, nirekin, nire aitarekin, nire txakurrarekin, inkluso bakarrik jatera, bakarrik ikustera eta ez dakit nor naiz zen, bakarrik Spiderman ikusten dut eta ze ongi naiz, nago orain, ez? Uste dut, behar da antzerki eta zinema ugari eta gaur egun oxigenoa bezalakoa da uste dela. Bale, interesgarria metaforari, ez dut inoiz entzun. Gonbidatuei askotan galdetu die galdera hau, baina ez dute inoiz horrela erantzun, baina interesgarria. Ongi. Improvisatzen. Oso, gustuko duzu improvisatzea? Bai, gainera gazteleraz hobeto ematen zait, baina bai. Asko gustatzen zait ikustea zer dagoen hemen. Eta, entzutea, igual, niretik, zuretik, eta zer gertatzen den hemen, zer gertatu alden, eta zer ez da gertatu behar. Nola posible da hemendikan, ez decir, zer gertatu dezaken, nola pasatu alde dezakegu, zer ezin da hemen pasatu. Pues hemen dago bide bat, zerbait kontatzeko. A ber, adibidez, zer gertatu daiteke edo zitekeen hemen? Vale. Pues, adibidez, pues nik zu izan eta zu nik izan. Zu bukatu ni elkarrezketatzen. Hori da, eta nola gaitzen zara, eta non ikasi zenuen, bai? Genial. Eta gero, bai, gertatu dezake. Bai, gertatu daiteke. Gertatu da noiz bait, elkarrizketa batean, bestea, bai, eta zu egon zara hemen, eta no seke, eta azkenean, ez da nire elkarrizketa baina, bai. Hori da, eta zer gertatu dezake, pues, ez da... Ezin da gertatu. Pues, ni hartzea kamera, eta ni hastea zuri reportaje egiten, eta gero, zu esatea, eta egiten badut zukal y hago unos macarrones. Eta ni egiten dut azkenean da pues un plato de cocina de repente de argina, ¿no? Claro. Zerbait ez da orain pasatu behar, baino. Bale, gainera aterako da Teresa hortik eta esango izan nire koña. Nire koña. Ez ukitu nire kamerak. Hori da, baina, bueno, pues bakarrik honekin, eta hori da izan da nire idea, baina zein da zuri idea. Entonces, zuri idea eta nire idea Uztartu daitezke. Eta ateratzen da beste idea bat. Eta Teresa, Bai, Teresa. Beste idea bat da nire ideaekin, zuri idearekin, orduan hiru idea. Orduan gure ideaekin ateratzen da beste bat, zu eta bera beste idea bat, hiruak, azkenean, 8 idea. Eta azkenean hartzen dugu horiek. Izi hartzen dugu hau, eta egiten dugu azkenean zerbait. Aterako da hortik. Hori da. Ze guai. Badakit gauza bat duzula guretzat, gure platoan, hori gertatu daiteke zerbait da, zuk gauza bat ekartzea, gure platoa hornitzeko. Aber daukazu. Hortik entzuten da. Bai, joka nahi. Gainera, a juego, gure platoarik ira a juego, porque guztia da gordina eta... Bai. Eta konta eguzu, zeta hori? Hau filtro bat da. Uste dut, orain dela asko erosi nuen, eta oso gutxi erabili dut, zeren super berezia da, kolore berezia doka. Uste dut dela
Li 161, uste dut. Siendo así friki. Filtroa, bueno, usten dut. Bai, utzi nahi duzun tokian. Edo bestela, hemen eta gero kolgatuko dugu, edo. Hori da, igual, vale. Txiko Adibidez dugu, hori. Begira. Ja, hor gainean ez dakit nola ikusiko den kamera, baina gero konprobatuko dugu. Vale. Pues izan zen nire lehenen filtroa erosi duana. Izan zen aventura bat, ez nekien nola zen. Bilatu nuen Li Googleen, tikita, atera zen, sartu nintzen, erosi filtroa, ekarri hona, baina niretzat izan zen aventura handia. Eman nion, 3 egunen barru, atera zen, Jordan zuretzat, mi esker. Ireki nuen, jazta. Baina, guau. Neukan barruan, igual, historia super erraza da, baina nire buruan zegoen hartuko dudanean nola ikusiko da eszena hau, nola ikusiko da hau, noiz etorriko da. Ematen badiot orain, aterako da, bueno, hori, niretzat, Lehenetariko esperientzia bat, ez? bai, eta asko gustatzen zait, kolore polita. Eta hori obra batentzako zerukan hor pentsatua erabiltzea, edo izan zen, bueno, etorkizunera begira, erabiltzeko. Obra baterako. Bai. Eta zenean, etorkin zunean, bai, erabili dut eta super ongi, bai. Beraz, sortutako obra horietan, hasi zinen pixkanaka baita ere soinua, irudia eta erabiltzen. Bai. Bueno, ikasi, Oliren ikasten da baita ere iluminazioa, ikasten da zinema pixkat, ikasten da esgrima baita ere, ikasten da... Esgrima ikasi zenuten? Bai, lutza eszénica, bai, super interesgarria, eta 3 hilabetetan, egon ginen ahi egiten esgrimarekin, zabalekin, eta super guai. Gainera, genukan direkzio, los de interpretación. Antzerkia ikasten zutenak, ez? Antzerkia. Hori da, genukan biak juntu, orduan guk hartzen genuen 4 aktore eta egiten genuen eszena bat. Eta super divertigarria eta super guai. Gero hori grabatzen genuen eta guretzako, eta ikusi nola hobetu eszenak eta super guai. Gainera, Valladoliden, ez zuzendu oker baldin banago, baina badaude bai interpretazio kontserbatorioa edo goi mailako ikasketa horiek eta musikakoak elkarrekin, ez? Hori da. Orduan batzutan kolaboratzen duzue. Eta dantza ere. Dantza ere? Hori da. Oso arraroa da, baina pizkanaka gehiago egiten da. Ni asko gustatzen zaite jendea ezagutzea, eta bai, beti hartu dut musikako jendea hartu dut, dantzako jendea hartu dut, interpretazio baita hartu dut, eta azkenean, adibidez, hostileraetan, Valladoliden egiten genuen grupo bat ditzen zela Lo Vamos Viendo. Ez genekien, como se llama bai? Bueno, Lo Vamos Viendo. Lo Vamos Viendo. Eta geratzen ginen musikariak, dantzariak, aktoreak, denak ikasleak ginen, eta ekartzen genuen irakasle bat hostilalean esplikatzeko zerbait. Batzutan egoten ginen, eta nintzen direktorara, baina denak azkenean ziren direktoreak, aktoreak, dantzariak, idaztileak, eta orduan joaten ginen han, eta igual 6 ordu, ahi metidos. Gaur zer egiten dugun? Begira, beste egunean ikusi nuen pelikula bat, eta asko gustatu zitzaidan, zergatik. Egin behar du lan bat ikasteko, nola egin, eta gero ikasi pizkat, irakurri zerbait, nola egin dezakegu guk antzerkian. Azkenean, nor nahi du izan idazli, ni, nor nahi du dirigitu, ni, eta azkenean gure espazioa sortu genuen, gure bakoitzak. Sorkuntzarako edo espazio, ez? Bai, bere lekua pentsatzeko. Sormena garatzeko. Ez genukan irakasleri bat izaten, bihar hau egin, ez. Bakoitzak bere espazioa, eta gainera
asko ikasten nuen, nire konpakide... Bai, ikasle edo kide, bai, klasekide... Hori da, adibidez, dantzako bat, nola egiten duzu zuek, adibidez, koreografia bat. Okei, ze ongi, eta zuek, aktoreak, nola egiten duzu adibidez, hau, okei, eta nola egin dezakegu zerbait juntu, hau egiten dugu hemen, zer gertatzen da, ez? Eta, bueno, guai. Pues begira, dantzaren harira, azkeneko galderan ez dizut nik egingo, dantzari batek egingo dizu. Ze beti egiten dugu joku bat, non aurreko gonbidatuak usten dio hurrengoari galdera bat. Gero zuk egin beharko duzu. Eta aurrekoa dantzaria zen, eta nik uste badakidala erantzuna, baina parte hartuko zenuke kontakt jam batean? Badakizu zer den kontakt jam bat? Uste du dela espazio bat, non jam bat dela, baino dantzaren improvisazio beste pertsonekin. Bai, kontakt teknika erabiltzen da, zaudela, ez da hitz egiten, eta denbora guztian zehar, badago kontaktu bat, ez dantzari edo pertsona horien artean. Gehien bat izaten da ukitzen, batzutan bakarrik begiradarekin, baina gehien bat kontaktuan... Egon naiz. Egon zara, kontakt jametan? Bai. Egin ditut, inkluso entzaiotan, nola, egiteko, egin dut, bai. Perfecto, eta gongo zinateke, benekin erantzuna, saltxero bat zara, eseite. Bai, bueno, vale. Oso ongi. Zuke gongo zinateke? Bai, ni ere egin dutarik eta korrelakoak. Baina jam como tal, orduak eta orduak kontakt egiten ez? Hori izan behar da, iaia trantze. Ez, hori ez. Hori izan behar da, iaia trantze moduko bat. Egon ginen Kordoban, neska batekin egiten zuela antzerki bat, trantze antzerki bat. Bale. Movida, el kopon, musikarekin, eta musikariek baita bera ere, sartzen ziren trantze batean, eta eske... Dela orduak eta orduak, ez? Bai. Eta gero, beraiek joaten zinen zu ikustera obra, eta zen ordu bat, eta egiten zuten improvisazio bat, musika, eta, bueno, precioso. Baina bai, eta bera kurtso batean azaldu zigun nola zen trantze antzerki dantza, eta hori, ez ginen inor sartu trantzean, baina polita eta zaila eta, bueno, desgarria. Bai, nik ere horrelako egin ditut, eta da, gehien gustatzen zaitan mobidetarikoak. Bai, zerbait dago... Bai, dira, orduak sartzen zara mobidan, claro, horrelakoak nik pentsatu dut, ez? Horrelako movida bat ezin duzu egin adibidez asteburu batean, eta 3 sesio ezin duzu egin. Eske da super nekagarria. Hori da, bai. Fisikoki eta mentalki, orduan egin zakezu hori, zakitzen bat, astean edo biestean behin, como mucho, ez? Baina horrelako gira batean baldin bazaude, ez da antzerki bat egiteko egunerokotasunean, ez? Baina oso gauza interesgarriak eta, bai, da droga moduko bat, baina droga gabe, droga naturala. Non egin zinuen? Pues sortu nuen movida bat, zuzendu nuen lehenengo aldiz, ez dut inoiz, ni aktorea naiz, eta orain ja ez dut iaia antzerkia egiten, oso gutxi egiten dut, baina betidanik, nik gustoko dudana da performantza, eta hori da ikasi nuena Edinburgon. Eta han ikasi nuen asko performantzari buruz, eta durational, ez, daudela hor ez dakizen bat orduz zerbait egiten, eta orduan behin sukaldari batek proposatu zidan egitea zerbait elkarrekin. Eta berak nahi zuen sukaldatu menu bat, eta 3 orduz edo 4 orduz egongo zen DJ bat. Bai, uste dut ezagutzen dudala. Se llama La Vaina Loca. Me suena bastante, sí. Pues hori zuzen nuen ni. Ah, bai? Bai. Ah, bala, mira. Kaixo. Api. Algo he visto, bai. Eta orduan zuzen nuen Berduarteko sukaldariarekin. Wow. Eta izan zen intensoa. Bai, baina nituen aktoreak ziren baita ere lagunak, eta banekien sartuko zirela deuna, mobidan. Orduan, bai, interesgarria izan zen. Eta bai. Ea errepikatzen dugu, ze hori Nafarroan ez da hain ohikoa, baina bueno. Ez da ohikoa, ez. Horrein hartzen dut kamera, orduan? Hori izan daiteke. Bueno, orain momentuz galdera egingo dugu. Galdera.
Zure galdera hurrengo gonbidatuarentzat. Euskeraz idazten, hori Lagunduko zaitut hori bestela. bai astu zait pixkat, a ber. H-ak, S, Z, X, ez dago tilderik, así que guai. Bai. Galdera bat? Bai. Joder. Bueno, luego ya me corriges. Vale. Atención, a ver. Zelekutan. Invisible, no zeten da? Ikustezina izango litzateke. Vale, lagundu. Ze lekutan egon zinateke ikustezina, si fueras ikustezina... No sé quién izango bazina edo no sé qué izango bazina. Ikustezina izango... Ok, osea, ze lekutan egongo zinateke ikustezina izan halko bazina. Izan, ahal... Vale. Vale. Atxerekin bai. Ahal bai, ahatxea. Ahalko bazina. Perfecto. Mi esker. Zer lekutara egongo zinatek ikusten? Perfecto. Ba, jakingo dugu, gainera gaur bertan ze. Oraintxe bertan dator hurrengo gonbidatua. Nor da? Ezin dizut esan. Vale. Bueno, Jordan, ba, mila esker. Zuri. Eta sorte hon, zure proiektu guztietan, Mila esker. ikusiko zaitugu. Mi esker. Vale, pues... Agur. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.